Egunon, txorinetar guztientzat, egunon, zigor zuretzat bai. Zemuz pasatu zu asteburua? Asteburua ondo eta oin berotutan ator. Gernikatik, nasokatik urriko azkenengo astelenetik indo buelta askar bat, eta hemen, eta gero bueltatzeko asmotan. Bai, eta giro politxa zauen, ez? Ba, a ber, beti. Gernika faltatu ezin dan egun horietako bada, eta gainera, giro ona, jende pila bat, eta produktu zoragarriak, baina, guk etxian bezalakoak. Hori da, Euskal Herri osoan bakizue agendan, markau bidala beti, urriko azken astelena, eta naiz eta jaieguna izan, ez, Gernikakoentzat, hemen txorienen lan eguna, eta gaurkoan errezeta vegano batzuk ekartzen dutzuegu, bakizue, astelenetan, barazki jarientzako, holan, keinutxo bat itxen dutzuegu. Bai. Orduan, nik ekarri dut pasta betea, pasta bete honen izena da, lumakoni, eta di holako oskol forma holan haundixak, honek katalanek eta galet bebai deitzen jake, holan gabonetan jartzen daue galet sopa, eta ingotena da egosi eta bete, eta gero holan, laban bukatu ez, denborez arabera. Orduan, kontako txuzelan ingoten, gazta badauka, baina gazta vegano bat egin bio. Gazta krematxu veganoa. Bai, eta hori, nola? A ber, kontatu nola da, errezeta hau? Kontako Lehengo ingot kalabaza satitan ebakit da, 30 minutuan labean 180 gradutara. Bitartian pasta egosiko dugu. Gero anakardo gazta krema itxeko, anakardoak ure dalontzi batekin, berakatzakin, limoizukuakin, gatza eta piperbeltzakin birrinduko ditut. Hori gorde ingot, eta gero sartakin baten, oliba-olibapur batekin espinakak kozinauko ditugu urritu arte, ur guztia iragazi, satitu eta tofuakin eta anakardo kremakin nahasiko ditugu. Betegarrixa limoia salan birrindurakin, gatzakin, piperbeltzakin eta pikante apurtxo batekin ondukou, pasta krema honekin eta kalabasakin betekou, eta gero labeko erretilu baten jarriko 5 minutuan anakardo krema apurtxo bat gehiagokin. Eta listo? Gustatzen dit, horre betetzeana eta egia da, betu, nik hori basan duzuna, ez? Errezeta katalana eta txorienen genuen gaina, eta esaten, handiegiak iruditzen zaizkit, ez? Agoan sartzeko ere koste ikena, baina holan beteta egiteko interesgarria da. Holan beteta da, sardexekin da moztu zeike. Bai, eta ez, honek oin bete, eta nik esan dagoa, nik hau bai bukatuko nuke gero labean, ero ez dakit, ez? Baina azkenen, kaneloiak ero hartzen duzu edozein errezeta kaneloiena ero, eta betegarri berdina, bain beharrean gaina hau errezagoa da. Bai. Ez, errezagoa, honek betetzen ibili da. Errezagoa ez da gero... Zekara, kaneloiak, izaten die, aldozu kaneloiak erosi, forma daukiela, eta hori azkenean betetzeko, askoz beharrazagoa da, azkenean, luzia da, testakit, betetzeko ni pentsatzen da errezagoa. Eta egoten badie karratutxuak, betegarrixa jarri da bildu. Hori komeni da ostutzea, eta... Badauki bere misterixua, baina, egin gau. Eta nik... Eta bestela pasta oinarrixan jarri betegarria goitxik eta makarroia basi morun. Esatik ez. Eta gozoan behin nuke, ez, olako, ez dakit, tiramisu bat, gazta krema bat, olako zerbait hor barruan sartuta, eta pasta gozoan egia da, ez daude, nik errezetak ez daite zautzen ditudan olan pasta, postre bat pastarekin egin, eta egia da, hori pasta neutroa da, zaporik ez daukazuk egosten duzu pasta normal, eta ero betegarri dultze bat jarri eskero, hori labian holan bukatuta, zora harri egun, zatik ez? Da bai, segatxik ez. Niri, edo nola bebai, sobrau jat, hau da, pakete erdixa sobra bin jat, beraz, ideiarik eta otutzen bajatzu. Bale, emango dio vuelta, pastan pakete erdixa baukatzu. Postre bat egin du, gorde horre, niretzako eta... Bai, betu, biharko izan idatziko dut. Kendu ditut batzuk, apurtuta zauzenak ze, egisa da, ez dakit kolpie emandotzaten edo ez, eta baina batzuk, holan, etorten die, saiatuko naz, honek danak zuri esusten. Bale, bestela erosiko ditu, baina kontua da, bueltat eman behar diola eta pastarekin, postre bat eroiten, joango garela. Eta ziur, nik argi dago, zerbait egon behar dela, eta hor gaur egon, olako bilatzailean interneten sartu ezkero, errezetak, postreak pastarekin egindakoak. Eta lehen agertuko zena, pastak izango ziren, pastak ulertuko bilatzaileak, ez? Eta agertuko die, gaietak, pastekin eginda, olako errezeta batzuk segurunik, gozo gintzakoak. Baina olako zerbait, italiar errezetategira joan da, zerbait ziur izango dutela. Italiar edo igual
Asian edo... Bueno, Italiakin... edo herrialde arabietan, edo? Identifikatu beti, Italiakin identifikatzen duelako pasta, baina hor, bueno, esaten dute, ez? Pastaren forma erolan luzeak eta hori gehiago txinatia datorrela, zean nudelak eta horrek, aspaldi da nijan izan dituzte, baina han beti arrozarekin egiten ziena. Hor, badago teoria bat esaten duena, non, bueno, arabiarrak izan ote ziren, pasta lehortzen eta lehenak hasi zirenak, ze hor, bueno, bidei luze eta luzea zeukatenako, iraun zezan pasta gehiago, lehortu beraiek izan ziren, garia erabiliz, pasta egin, eta hori lehortu zutenak, eta gero lan, bueno, luzaroan erabailgarri izaten. Hori da, gehiago irauteko, zezkinen, bideixak eta itxen zauenean, eta Asiakin beti lotu izan da, arrozan pasta, baina egisa da, bueno, garixakin eta bebai, nudelsak eta pila bat erabiltza dituztela. Orduan, bueno, influentzia hor nundik datorren, baina argi dau, Italian, izan zila, erregeak formak eta itxen, ze pasta, ez dakigun nondik etorri izan, arabiatik, asiatik edo, baina argi dau, han eman sotziela Eta guk ezagutza ditugu hemen gehiago igual, espagetixak eta makarroiak, baina aldugu jolastu. Baina gaur egun ja, gaina eska hori izan berzen, duela, gu hasi ginenean, gaztean nintzenean, bakarrik espagetiak eta makarroiak. Lasañaen non gustatzen zen du, baina esan egin beste. Plumak esaten gako makarroi txikitxue. Horrek gure makarroiak. Dana ezien makarroiak. Guk ezken nituen egin penner, pluma, lumba, erodana. Dena ezien makarroiak. Lodiagoak, finauak, motzagoak, luzeagoak. Makarroiak. Eta espagetiak ere, dena ezien espagetiak. Taiarinak etorri zien da zila zapala. Espagetiak. Bai, dana berdinak. Bat bi iru, jolastuko, pasta forma desberdinak. Espagetiak. Espagetiak. Makarroiak. Papardeleak. Lasaña. Ravioliak. Mafaldine. Lumakoni. Pene. Orzo. Penekota. Ez asmatu ya gauzak, Penekota ez da! Penekota postre bat da! Ez, panakota da postrea, Baina usan, variante bat, pana eta penekota. Lekundanetan sartu ez da inbiere, Oh! Bai, pasta askotarik badau, penekota ez da izen bat, eta izen pila badauz, baina, bueno. Baina ezagunenak, egia da, betxo lehen, bazauden nonen loreak, gero modukoak, pasta ensala daiten daienak, gero horre txirbila modukoa direnak, elize modukoak horrek bebai ensala darako erabiltzen genituen, baina gaur egun egia da, joaten zara pasten atalera, denda edozin, herriko dendak ere, 3-4 pasta mota ezberdin badulka, eta ja supermerkatuta joaten bazara, ez dakit, metro batzutako luzerako atalak ero badauzkate, fideo ezberdinetatik hasita, finagoak, lodiagoak, forma ezberdinetakoak, gero esan dakoa, makarroiak daude, bori, estuak, lodiak, marratxoekin, pila badauz. Mundua da hor, eta egia da, hor, nik gertatu izan zaik, umeekin da hori, pasta egitean, beste forma batek uste dute, eta, ja, baina, makarroia di, Bai! Ni txikitan gustatzen gaten, forma desberdinak eta gustatzen gaten, eros, eta koloriak, gaur egun ez dakite, helduan nazenetik, ez ditut erosten, koloretakuak, baina, nesen arra, 10 urte daukonez, ematen dau, gustatzen gako beti, entzaladarako, aldo erosi honek, lasituak, koloretakoak, horrek edienak erremolatxakin da... Bueno, erremolatxakin ez dakit izango dien. Honek izaten di berdiak, laranjak eta txurixak, hau da. Azenarioa eta espina daukanak. Eta hori, berai, horrek gustatzen gako, tanik, baina, berdina die, txurixen berdina die. Osa, zapore berdina dauki da. Hori, ematen dio ikutu, azuke ez dio zoa, baina berak harrapatuko dio puntu hori, Patri? Harrapatuko dio. Pasta honen izena, ez die oskol erraldoiak, die lumakoniak. Berezoan aurkitzeko, egisa esan, ez die supermerkatu lan txikixetan eta aurkitzen, joan bizarie, denda espezializatu batzuetara, hau da, pasta saltzen dauen denda haundixetara, edo supermerkatu haundixetara, hau da, merkataritza zentroetan eta egoten dienak. Orduan, horreitan, arazoi barik, eta egosketan eta bebai azkenian desberdintxasuna dau, ez? Normalien fabrikantiek eta jarrikotzue paketietan, zema minutu biozuen, normalien makarroi bat, izaten bada
6-8 minutu, honek izango die geixau 12, 14, 15 minutu. Horren da, irakurtzea eta bestela jun probatzen, beti izan dela gare. Bueno, pastaren denborena azkenengo urtetako zerbait izan da, ikasten hasi ginen sukaldaritza, sekul ez genuen. Ez denbora jartzen, ez beti izaten zen, jun mugitzen, eta egia da mugitzen duzunean ja hor pixka nabaritzen da biguntzen ari diren, eta ero probatzen jutea. Hartu makarroi bat, atera, probatu, eta bakoitza bere gustuan horiek atera, ez? Eta honek, lumakoniak eroste itxuzuenian, ez jarri hor poltzan sakonien, apixu hor askokin zebestela, ondatzeko arriskua badau. Lehenko honen ikusi naben, bidixo bat David Muñozena, eta esaten segatxik, italiarrek esaten dabe, ez tala bota bier, olixua pastan, nik probain biot, Eta, karo, normali esaten da, ez jake botatzen, ze jendeak itxen dago hau ez itxasteko. Eta arrazoia, ez dauka zentzurik, arrazoia ez da itxastiana, ze hori eskenean egosketa hon batekin ez jatzu itxastuko. Baina, David Muñozek esaten zagoen, hau ona sala, aparra ataratzen zanean, asko egosten gutxiago ataratzeko, da orduan aparra ez jatzu kasolatik ataratzen. Orduan, olixo txorrota batekin hori ez jatzula pasatzen. Bota dugu, purtsu bat, anekdota hau kontatzeko, eta, aztertzeko egisa dan edo ez, beraz? Hori, hosteleritza eskolan erakutsi ziguten, olio txorrota bota berzala, eta gero esaten da, ataratzen dituzunean, geruza pixka bebaia geratzen zaiola hor olioaren gainean, eta orduan beraien artean ez itxasteko, baina hori saltza ere ez da itxasten, orduan, ez dauka zentzu asko, gero beste sukaldari bat ataratzen, ez diote olioa botatzen, guk hemen daukagulako pila bat ez da izan, beraiek ez dauketalako eta ez dakizzer. Nik egia esan ez diot botatzen orain ez daukalako itxatzi berdin zait, eta ostu egin behar baitut ostu eta olioa botatzen didalako, orduan ez dut alperrik gaina dagoen presioan olioa. Gaur egon dagoen presioan, kontu zibili gara, lehenengoan olako meme bat ere ikusi nuen, agertzen da pertsona bat hor sukaldean kozinatu behar duela, olioa botatzen jutea eta hartzen dio bere bikoteak eta hartzen dolako xiringila bat eta hartzen dio eta olako txantxa bat botatzen dio, ja neurtuta, ez da. Hori, joeten nintzen nian, Erasmusa inauen, Finlandian inauen, eta han, joeten ginen txupituak eta eraten, juergan eta urteten ginen, ataratzen zoskuen, olako neurtu itxen zoskuen. Hala, ez zuen. Zein ira? Txupituen dago, eskubatan dako. Baina hori iparraldean da bala itxura, ez? Badaukate dosifikadore horiek eloran jarte dute, eta neurrian atatzen. Ni hemen noia Bilboko aldezarrera, eta eskatzen ataratzen zuen dosifikatzaile bat, gintonik bat atarateko, da esan Etorriko da, hori, hemendik kanpo egiten da. Baina esaten hauen hori azkenean olixuan dako, horrekin lotuta. Espinakak jarri ditut kozinatzen, hori apurtxo bat, lurrunetan baino olixotan, ze azkenean honekin inbidogu betegarrian kremia. Pastan dako betegarri oso ohiko bat eta holan oso tipikua, izen da rikota eta espinakana. Orduan, hau izango da, imitazio berdina, baina barazki jalien dako. Orduan, rikotan ordez, eingo golako anakardo krema bat. Anakardoak eta asko erabiltzen die barazki jalientzako errezetetan, gazta ordezkatzeko, zebada frutu lehor bat oso krematxua. Baina honetan, txistea dator. Hau ez da frutu lehorra, ze uretan sartu dago. Oin da barrea. Hola, ze ona, Viteli. Eta zurio korritxez. Bai, niri bakarrik, hau ez da gidoikoa da, ez Kontagiatu, ikuste duzu, azkenen Julenena kontagiatu iten da, gaixua gehiago, ez da bere errua, ez da bere errua. Lehen patri, torri zanean txorienera. Txorieneko ketoksikoak. Hori da, txorienera torri zanean, gauza normalak ite zitu, baina gero, gurekin egotea hemengo gidoiak eta irakurtzeak, horrelako gauzak sortu alditu. Zuek lasai, zuei ez dizue eragingo, zuek horregon egunero, txintxo. Txoriena ikusten badu zue igual bai, Zer, alaia ongo dira, espero du kozinatuko dutela etxean, eta gure errezetak ingo dituztela, noski. Orduan, normalian anakardua, bai, gure gorko frutu lehor bustia, saltzen dozuenean uretan, gero, saporia eta ez jako aldatzen, baina egisa da,
Gero, testurien eta nabariko dela askoz be krematxu haua eta birrintzerakoan, birrinduko dela askoz be errexau. Orduan, ura, ez jarri urau, oza, ura barrixa izan bida. Vale. Berez, izango da, anakardoak, limoian sukua, izango da, oregano apurtxo bat, berakatza, eta ura. Beraz, ikusiko, bakit ez dala gazta bat hemen, egia da, baina. botatzen badiogu gero hor, garagar legamia, nik lehenengo aldiz ikusi nuenean olako gazta vegano bat egiten hemen txorienen izan zen, eta hitz duten, anakardoak, beratuta eta gero garagar legamia. Egia da, begiak itxita, niri emango baziaten hori probatzen olan agora, esango nuen, ze gazta da hau, ez? Gazta, ze testura, zaporia, eta bada gaztarena, eta benetan eguneko gazta. Nuke jakingo esaten ez dakit ze gazta, ze mota izango zen, baina gazta da, ez? Eta egia da, oso lortua da hola, eta danalako batik, ez da lazetan, agian hor bestaldean bazaudete jendea, ezaetenak barazki jaleak, baina ezin dituzu, gazta ezin duzuela, inungo esnekirik ezin duzuela hartu. Hemen daukazue, aukara bat, gazta. Hau, berakatza sartu baino lehen, ondo egongo zan asalak entzia. Ikutu berezi bat. Hain txurixa dauka, pentsatzen dauen, ez zaukala asalik, baina asalak endu bijako. Eta kasu honetan nik garagar legamia, gutxi zeukan asala, ez jako gehitxu bier, ez jako gehitxu bier, gehitu aljako, baina, pila bat erabili dugu txorienen errezeta veganuak egin ditugu, zenbat astelenetan, 5-6 astelenetan? Mazkio batzu. 3-4. Egin ditugu nik ez dut ekarrik, ni pasta imardu baita, eta aukera moduan esango dizuet, nahi izan ezkero gainetik, potal zaiola, baina erabili gaur behin. Jarri dugunez aukeria, bizpairu alditan, ezadot gaurkuan, alda fritu lehorrekin bebai, gazta batein garagar legamia aurkitzu barik. Alatabe, belardindetan, supermerkatuetan badaukatzue, eta hori, legami nutrizionala espada, garagar legamia bebai, nahiko merke goten da, 2 eurotan olan paketetxua, beraz, merke dau. Limoia nasala baino lehen, bota biltzat, oregano apurtxo bat, gatza eta piperbeltza, eta gero erabilbiotenez, hau, betegarri xaitxeko, limoian asala, lehengo inbiota asala kendu, eta gero sukua atara. Gero, alderantziz itxen bada, apura saiago egon bida. Hor, Patri, belarra, zuk espezia moduan edozin erabili alda, ez? Desan zu bota dizo albaka, baina nahi oreganoa nahi dut esan, baina nahi izan ezkero beste bat etxean badaukagu. Hori, azkenean errexena da. Ez berdina. Azkenean errexena da hori, ez, oreganoa aurkitzia, baina hori, beti esaten duguna. Belar, proventzalak, albaka, erromeroa, eskaia, azkenean geixen gustatzen gatzuena, oreganoak bai emoto dutzala ez dakit, Azkenean oitxuta gauzelako, eta gure hau zapaietan, gure hau zapaien memorixan, oregano zaporiak, bauka italiar zaporia ez, azkenean pizzan, pastan eta botatzen dutzagunez, horregatik botatzen dutzat. Labean kalabaza daukagu, eta bihar gau beltza daukagu, eta hainbat, ikusten da, egun batzutatik lehena hotila dendetan eta nola apaintzen ibili diren, eta kalabazak non nahi dauzkagun, eta Euskal Herrian be, gau beltza, Halloween zato nik, gau beltza esan, askoz izen politxagoa iruditzen zait, eta kalabaza, Euskal Herrian nik beti ezagutu izan dugu, eta beti jan izan dugu, baina kalabazak badauka zerbait jona, dena jaten dela. Hau da, kalabaza da txerrian moduan. Kalabazan dena jaten dela. Nik erakixen surtoina jaten zadata dana. Surtoina jan alda, baina ez lehorra dagoenean, hau da, asala. Jendeak ez dakit, asala, nik ez dakit norbaitek hemen asala jaten duen, baina asala egia da, ondo egosten baduzu, gogorra da eta denbora luzea behar du asalak egosten. Baina, zuntz pila badauka eta C vitamina dauka asalak ere. Orduan, interesgarria da izan aldan, zerbait. Normalean ez dugula erabiltzen, baina erabili aldala, zebeste dana mamia, surtoina, pipak, barruan dauzkan asiak ere, gaur egun ez da horren besteko itxura, ni gazten itzenean, honen kalabazan asiak pila jaten genitu, honen txigortutakoak. Bitu. Supergozua zien. Ez da gazta krematxu bat, Baina egisa da, dala krema bat oso goxua, krematxu bat esturien ataratzen dana, eta azkenean dauka zaporie limoiana, oreganoana, da azkenean horrek
eta testura krematsuak, emote hotza bai, bere ikutua. Eta berakatzan puntua, geratzen jago, gaina apurtxo badauka, baina txak atzetia dator da. Hori da. Eharki geratzen da. Oso ondo. Orduan, gure gazta krematsua prest. Gero onduko ditugun espeziak bai prest, hementxik kaiena holan apurtua, oreganoa, limoian birrindura, eta gero tofua, nik errezetan eta, urkinoen tofua normala. Baina gero atzo, belartendan egon nintzen, eta dau tofua ketua. Izan dute. Eta azkenean honek bai... Normala eta ketua eta beste belarduna bai. Belarduna, satzaitxuste bai pila batekin onduta dauena, holan apurtxo bat marroixka izaten dana, freskua, eta orduan honekin ingot, eta hau, azkenean birrintzen badugu, holan geratuko da holako... Ez da gizerekin konparado gureiken. Baina rikota, rikota ez, gaztanbera gure, rikota ez, baina gaztanbera, hemenko betieko gaztanbera, testura holako aretzua edo da, orduan antzea badauka. Hori da. Eta hori bai, beti esaten du, eta gaina eski, biru lagunei behentzundi barrio, tofua beti zerbait kozinatu in behar da. Bai. Behar du kozinatzea. Holan ematen du, jateko modukoa dala, itxura daukala jatekoa, baina ez da jangarria, jangarria bai, baina digestioro, eta jaten baduzu gordinek ez zaite hilko, ez zaizu ezer pasako, ez jan, alda, baina digestiorako... Ez da ezer pasauko? Ez da ezer pasatzen. Hori da, holako, nolakit ez tala ona, baina niri bizkotxuan nahazketia, labian sartu baino lehen, hori jatia be, ona ez dauze gordinik dau, da hori digestiantzako ez da oso ona. Labea gero tripan fermentatu. Hori nire amamak zelako bronka txikitan ogia beroa jatearren. Labetik atara barria, da hori zan... Hori sakrilegioa. Opil txikitxoa egiten, sabezan, da hori ezin jaun, gero ez da gizerra tripan... Baina, gero, ez tozula kilo bat jango. Tofua gastatzeko, bizkotxuan hori gastatzeko, da hori gutxinaka dala. Kalabaza kontuekin jarraituz, hor, hemen Euskal Herrian, nik beti umei eta iten diet, alderak eta hori, hemen beti ezagutu dugula, eta gainera ipuinetan da, beti esan izan da... Alabazan eta espazan. Alabazan eta espazan, zardeia kalabazan da, taradeia txorieneko plazan. Arrasateko plazan. Edo zein lekutan hori beti entzun izan dugu. Gero beste... Beitxikerioa da, naiz eta ez eman fruta da, hasiak dauzka. 500 hasi izan alditu kalabazatek. Bai, 500? Bai. Mentxe daukate hasi bat bitu. Lehen gorde dut, hau erakusteko. Honek hasixak danok ezagutzen duzuen, imaginatzen dut. Baina honek hasixak da, azkenean ez daukie asalik, eta hause be, kalabaza ere ez duen duzuenean, txigotzen badozue eta apurua gatza apurtxo batekin, honek pipak saltza itxustenak, aldozue lortu, da etxien injakuak, da oso goxuak. Niri kalabaza pipak pia gustetan. Ogi gainean, oso oiko zerealdun ogietan da izaten diolan. Gainean jarrita da goxua di, egia da, gurea da merkea, prezioan, merkea, ez da bai merke, zer dago merke gaur egun, ez da zer dago, arnaz hartzea, eta hori dela, horki kobratu ingo dute. Baina egia da, kalabazak izan ezkero baserrian ematen duela kalabazak, eta gero aukera hona dela, badakizue, toki holan lehor batean, eta iuntasunean gordeta, gure etxean zabaian gordetzen ziren beti, luzaroan irauten duen fruta bat, barazki bat da, eta nik gure etxean beti iten amak ematen dugu, heltzen da momentua kalabaza pilo batekin, nik iten duena zuritu, laukitan moztu, eta gero poltsatxotan batzen dut, eta gero hori, poltsatxo horiek erabiltzen ditut, puriak egiteko, gure etxean honei porru patatei, porru saldari asko gustatzen zaigu botatzea kalabaza, barazkiei, eta, nik kalabaza bai, joan zen urtean txorien ikusi bazinuten, aztertuko zinuten, asko gustatzen gatela, niri kalabaza eta kalabazekin kozinatzia. Por cierto, laban dagoela, lehen goixien, lehen programa hasieran sartu dugunean, eta ontxe errezetia, pasta, zutik kendu dut, bai, hori da, ikusten duzuen moruen hemen, batzuk zabaldu die, beste batzuk osori dauz, hori bai, surtatu leike, baina betetzeko prest, utziko ditugu osten segero eskuekin da ibili bigara, espinaka bai, kendu ditugu, hemen gure ziazerbak, hasi gara mosten, eta ontxe, papera purtxo batekin, kendu du bideguna da, daukien ura. Hau, azkenean bai, etxien aukitzen bozuolako trapotxo bat, eta hori honek xurgatuko da, bere urdana, eta joango gara gehitzen gure betegarrixai. Gure betegarrixai izango da pasta barruen joango dana. Orduan, aukiko dau tofua, ketua.
Hementxe espinakak. Lehenen jogun, anakardo, gazta krematxua. Pikante apurtxo bat, oreganoa eta limoian birrindura. Eta, plater... Kultu berezia. Plater politxa. Bueno, kalabazan azkenengo bitxikeria esateko, estatu batuetan omen dago herri bat, kalabazaz deitzen dela. Eta euskaldun bate jarri omen zion 18. mendean. Eta Kardashian familia han bizi da? Noren familia? Eta nor bizean. Hori, betxo, euskaldun bate jarri zion horregatik inda ezaguna. 20.000 bizan dauka eta horregatik inda ezaguna. Bueno, baina guretzako ematen diguna ni, nor da familia? Kardashian familia. Bueno, horrek ez ditut ezagutzen. Baina euskaldun batek kalabazaz jarri badio izen bati, estatu batuetan jarri bazion izena, horrek bai balio, nire familia horrena... Egun ematen bai dati 3-4 milioi, ze beraien dako ez da ezer. Orduan beraita zitzen. Baina bestela? Kardan nola? Aiene. Abizen horrekin nola joan alda? Bueno, hemen gure betegarria. Bai? Eta joango gara, hori, biltzen. Honek, errikota eta espinaka gazta normalian, barazki jalientzako eta ez dana izaten, da veganoentzako ez dana izaten, normalian izaten da arrautzakin itxen jako pegamentua. Orduan, honek pegamentua, baina, horan, itxuda, esposuta estatzen, itxuran, bai, eta gero kontutan, pegamendu honek behar ez du, ez? Gero, nola, nahi dut esan, hemendik ere zego aterako, honek gero geratuko dira holan gorantza begira, eta izango basan, bada olako errezetan bat, gero bete egiten dela pasta, eta gero sopa batean kozinatu behar duzula, ez? Orduan hor bai interesatzen da pasta barruan betegarria geratzea, eta orduan hor bai bota behar diozula arrautza, baina kasu honetan nik uste hau, nik ez da gero labean sartuko dugun, baina ez dela olako erretilu batean, saltzarik ez du eraman honek, ez? Ez. Gero kalabaza taratzen dugunien, purtsu bat kalabazakin, da ingotza. Nik proba inbiota purtsu bat, guruzu? Gero, itxan ingo dut, iratengo niz, bukara arte. Gazta jandan atorretan. Oso ondo. Oine, pasta kalabaza itxoen behar dugu, ez? Pasta iragaziko. Bai. Ingo gauza bat. Bota. Kalabaza itxoen gau. Itxartian pasta iragaziko, eta ziko gara pasta betetzen. Ze hau apurtxo bat, epel dau da guk eskuak biaditxugu txorienen kozinatzeko. Beraz, itxoin minututxo pare bat, eta hemen gauz. Betxo, hemen gure lumakoniak prest, eta egositxa, eta orduan joango gara betegarrixa eitzen. Holan, eskuakin bertan, ze koiara bat erabiltzea. Eta mauka batekin behori ez dakit ni ondo... Ezkezkenian bakoitzak bere forma dauka gainera, berez. Joango gara, holan. Eta hemen nahi izan ezkero, saltza bat eroazpian, ero bat tutzen mazaizu bechamel bat, tomate saltza bat, ero... Bai, behitu, tomate saltzakin, gainera veganoa da, oso ondo egongo zan. Eta kalabaza bebai, behitxu nik laukitan jarri dut, eta laukitan jarri biot, apurtxo bat gazta krematxu hori indogunakin batera. Baina, bebai, kalabaza alzan egin da birrindu, daulako kalabaza krematxo bat... Oinarri batean. Hori da, oinarritxo baten. Behitxu hau adibidez apurtuta dago, ez? Horrek zein meo, bota! Hau bete bebai ingo, eta naiz eta... Eta ez dela txakurrek? Jate, dituzten makarrik txakurrek, Jarrez gero... Ez dago jango. Behitxu baina, behitxu zelako ondo geratzen da. Azkenian, hori, haundixa dienez... Bota, ez da bota behar, ezer. Eta holako eskol bat gutxiago. Gaina, tamainoako ediez, Holako, hemen esaten duguna, beti, haragi bolak eta egiten dugu, eta Patri, gaina zu hori galdea, zenbat izango zen hemen razioa? Jo, hemen ez dakit. 3, 4... Hori dana, beti izaten dugu menuan arabera, ez? Azkenian, plater oso bat izaten bada, edo lehengo platera da gero urrengoen badaukotzu xerra bat edo arraina, ez? Barazki jali izaten bazara, Baina bost, ja nik uste dut hemen razio on bat izango zirela. Laukien da gero saltzatxo bat jartzen behiz, eta kontutan izan oraindik, kalabaza jarri behar digula, eta... Bueno. A ber, kalabaza bebai, beste aukera bat egongo zan, ona botatzia betegarrira, lauki igual apurtxo bat txikixetan, eta jarri. Edo birrindu eta hori, labetik atara berria horra hartu, eta bitu inaldituzu batzu nahi izan ezkero, hor nazu, eta erdiak betegarri mistoarekin, da besteak bakarrakin. Bai, aukeriak pila badauz. Bai, baina aldala etxean kozinatu, ze gaur egun, badago, nik egia esan, albiste hau, pixkat harrapatu nahu, enneukan entzunda, eta badago taperrena, eta aukera badago... Ez tozu inoiz ikusi? Ez, hartuta... Instagramen da, ez tozu ikusi inoiz? Ez tozu ikusi inoiz.
Eta hori antzepa daude, honek, influencerrak, Instagrameko honek, anuntziatzen nahi dira, nire jartzen mazu Patrizia Taperri atzean, 20% deskontu ere izango duzu. Normalian, sukaldekuak dienak eta ez dutze olako gauzarik eskatzen, ez niri ez dozti olako gauzak eskaintzen. Hori eskenean doia gehiago, beste influencer mota bat. Kosinatzen ez dutenak. Kosinatzen ez dabenak, orduan, eurak erakusten daue, eurak saltzen dago olako promozio bat, eta enpresa horrek. Arpidetzak, Arpidetzak hori da, orduan dakotzu, astelenetik ostirala, taperra prest zure etxean, domikero heltzen jartu. Eta hori nola izaten da? Etxera bialtzen dizkizute, zer dira, kosinatzen duten enpresak, taperretan jartzen dizute, eta etxera... Hori da, igual dakotzu, dilistak, pasta, hori, egun zeusako menua. Orduan, normalian, sukaldaritzako influentzerrei ez dutze gauza hori eskatzen, seguk bultzatzen duguna da, bakoitzak etxian kosinatzea. Eta ez besteak itxez gure errezetak eitxia. Hori, imaginatzen duzu txorienen hori publizitatzea, azkenean etzan izango. Ez da gertuko, jarri zazue taper txorien eta 120 garestiago izango ituzue taperroiek, gainera, suposatzen du taperrak izango direla erabili eta botatzeko horietakoak, plastikozkoak, orduan oso jasangarria ere ez da, ez dut uste. Hau arrandegietan da hasi ziren, arrandegira joan norbera bere taperrarekin, hor jartzen zituzten arraia, eta hori, baina ziren norberaren taperrak, eta arrandegi batzuk beraiek eman zituzten taperrak, baina ziren erabilpenak gehiago ematekoak, hartu eta botatzekoak. Hauek suposatzen dut izango direla plastiko bigundun taperroiek, eta horiek gero, hartu eta bota ingo ituztela. Orduan, nire izen ez, esatean, norbera bere taperrak jarriko bazituen, da gero horrek ekartzen baizkizuete berriz, igual, pidetza bada, da zuk astero eskatzen dozu, aste baten jasotze itxuzu, urrengoko astean jasotze itxuzu berrixak, eta zarra bueltatu da. Baina orduan garbituen beharko zituzte, zuk garbia bidali, hori, baina beraienako eta hau zeinen taperra da, padre. Aputxo bat, deserosua bada. Hombre, beraienako nik uste dut horrela ez dela, baina jasangarria behintzat ez zait iruditzen, eta gainera zenbat guraso geratuko dan etxean, zer egin jakin gabe, eta lehen, beraien semeentzako taperra prestatzen zituzten, noin geratuko dira lanik gabe guraso horiek, mesedez, zer da, hori da. Argi dau, jasangarrixa dana, eta oso goxua, da gukein jogun, platera hau, veganoa, osasuntxua, politxa, barazkiz josita, eta hementxe, gure pasta betea espinaka eta olako rikota veganoa, anakardo kremakinen joguna, kalabaza, eta hau joango daia 5 minutu laban, sartuko, igual txorta bat olixua botakotzat. Hau, gaztan berakin ingo genuen behar, osasuntxua dela, hemen batzuei guztute izatea ez dakit zer. Nik ez dut esan osasuntxuagoa, osasuntxua esan dut, orokorrean, bai. Osa, barazki jalia jatia, ez da gura esan. Abixo ematen diot Delirium Tremenseko kamiseta duen antzak. Horrek badak, izan nola iten dituen interpretazioa, beti. Hau, labara, eta gero, pikante apurtxo bat geixaukin. Ondo, hango dugu. Jasta. Talabazan ez bazan? Talabazan eta ez bazan, etorri jatera, txoriereko plazara. Berotasuna arpegira. Hore. Da hau, zerbitzatuko dugu? Zeitxura. Bai, ez da? Zeitxura. Hola, zuretako eta niretako jarriko platet txikitxo baten. Vale. Eta gero lantaldiantzako. Hori izan bazan lantaldian dako, guretzako elegantia, patri. Nik lantaldia zaintzia gustatzen jat. Berez. 3 esango borduan razioko? 3? Lau bai, 3 lau. Lau asko jota, 5 gehi 3 dugu litzaizkidaken. Nik uste hau, honek trinkoa da eta betetzen du, kontutan izan, frutu lehorrak eta tartean dauza, umeldutako frutu lehorrak. Bai. Honek erratzen da. Eta erotofuak, eta bai. Nik uste rezeta honek beteko duela. Hemen dikutzikot. Eta, bukatuko. Olako oliba olio espeziatu batekin, kasu honetan albakakin ondutakoa. Nik ez diotutzi albaka kanpoti behar nuen nire errezetarako eta orduan olioarekin. Venga, kendukotzu esatitxo bat. Osto bat. Eta, pikante apurtxo bat. Berdin iten dudan, Nik pikante botakotzut.
Eta albaka horririk ez dakit utzeko stasun gehiago botatzea. Eta, bueno, hau da gure pasta betea, espinaka eta kalabasaken. Hala ba. Hemen, komeni, Bai, behitxu. iskat, kalabaza hartu behar da hori da. Txak. Uxua. Oso ona. Gaztarik ez da faltan botatzen. Ez? Azkenean barrukua krematxua da. Eta badauka ikustua, Oso gozoa da. Eta ontsa beste, gainera, daukau beste pasta vegano bat. Bueno, pasta errezeta bat. Azkenean, nik hemen olako mediterraneo saltza bat ingo dut, horko barazkiekin, eta ezberdintasuna pasta integrala sartuko dudala, baina zer gutxi gehiago, Olako gure txian horrela, beste barazki batzuekin agian salteatuta, askotan prestatzen dugu, eta beste aukera bat. Ba, ingo aldaketia, da, konta iguzu, zigoriturreita, zera ingozun zure pasta integrala. Berenjena laukitan moztu eta salteatzen jarriko du sartai batean olio pixkatekin. Kalabazina moztu eta berdin salteatzera. Jarraian, tomatea laukitan moztu eta bere barrura. Baratxuria txikitu eta barazkiekin barrura. Makarriak egosten jarriko ditugu eta egosita daudenean, barazkiekin batera albaka pixkatekin nasi eta zerbitzatu. Oso azkarra, hau izango zen, olako mediterranear saltza azkarra, ze gehien bat ingo dena da, barazkiak erregozi barik salteatu ingo ditut. Osea, bakarrik, golpe bizi bat emango diet, eta listo, hor, nik uoka hartu dut oin, sartai nahi nuelako, zabala, zero dana hemen naziko duelako. Ontzi bakarrean, bi ontzi erabiliko ditut. Legunean aipatu zenuena. Bai, one pot horrek erzetak ez azkenean sartagin baten edo ontzi baten eitzen dienak. Eta, hemen, desberdintasun nagusixena ikusten duguna da, pasta erabiliko dugula azkenean, desberdina, kasu honetan pasta integrala. Pasta tradizionala izaten da, azkenean, gari integrala hartzen dozunean, oskol barik eta osi barik, hau da, germen hori barik, eta hori kentzen dutzie, eta orduan, pasta txurixa edo geixen kontsumitzen duguna ezagutzen dugu. Eta pasta integrala dauka dana. Azkenean hori bebai arrozakin eta beste zereal batzukin bebai pasatzen da, ez? Eta, batzuk esaten dago, komeni dala geixau integrala jatia, azkenean, fitonutriente geixau dauzka, ez, horrek, proteina geixau, zuntz geixau, eta azkenean mineral geixau, da, hobeto dala, ez, dana hartzia bere osotasunean, baina gero bebai texturian da saporian gauzia aldatzen da orduan, oitxuta basauz pasta txurira, aldaketia da, Guk etxean egiten dugu aldaketak, Nik semei eta sartzen diet eta arroz integrala erabiltzen dut, eta suposatzen du garai batean dena integrala izango zela. Gero hasi zirela fintzen eta hori, eta orduan egia da gure ahosapaiak eta ohitu dira bestera eta erresagoa dela jaten, baina batzuei, pixkat txuria insipido ere iruditu alzaia, ez? Azkenean, sapore gehiago daukata. Eta guk etxean, txikitatik sartu izan dugun gauzat izan da, segia da holan bapatean oin. Ematen badizue, hau jatearen, lehenko eta behin, umeak ero etxan badildin badituzue, koloreakin eta zen dute, zer da hau ez da gizet. Ez pentsa zaporean tomatearekin ero jartzen badizkiozue, ez da gehiagin abaritzen. Holan, daukaten zalantza, beti izaten da, segatxidan, pasta txurixa baino, garesti xaua. Berez, hau da, naturala, pasta txurixa ibasatu bigakola, prozesuak horrek entzeko oskola eta osia, orduan berez, garesti xaua izan biko zan. Gaur egun... Baina, gaur egun egisa da, integralak badaukala, presio apurtxo bat, haundi xaua. Hori esan nire zalantza pertsonala, zuek jakiten badozue, dakizue, txorien abildua eitb.eus, bidali e-mailoat guri da irakurtzeko desietan egongo. Bai, ez dauka zentzu gehiagirik, holan igual zerbait esklusibo, ero izango da gutxiago egiten dalako, eta orduan produzioa, garesti, ez bestea ingo dutenez, toneladak ingo dutenez, pila bat ingo dutenez, horrat izango da merkeau. Hori, zentzu bakarra aurkitzen didana,
hori izango zen. Eta, bueno, azkenean, danez elikagai bat, askoz be osuagoa da euskanez, esan dutzu egun moruan, zuntz gehiago, proteina gehiago, mineral gehiago da, egosketa bebai luziago izan bida normalian, pasta tradizionala baino, minutu pare bat luziagoa izaten da. Arrozan kasuan, isa bikoitza, da batzutan hirukoitza be, baina pastan kasuan, bueno, aldaketi egoten da, minutu pare baten bakarrik. Orduan hori bebai kontutan izan bida, bueno, baina, gaur egun pakete danatan jartzen dago egosketian denboria, baina jartzen dutzu gogor gustatzen bagatzu, hau da aldente gustatzen bagatzu, minututxo batzuk, eta oso egosixak gustatzen bagatzu bebai, hori, jartzen dutzu... Hauek, 9 minutu behar dituzte, nire etxean, gaina berdina, marka berdina hartzen dut, zuriak bai integralak, eta horiek, biak forma berdinakin, 9 minutu. Biak berdina, horra beste 9 minutu. Ure irekiten, gatza, makarroiak. Barrura, biru buelta, ez itxasteko, eta hemen, dagoeneko, gure, berenjena salteatzen, eta orain, venga, kuiatxo ere, barrura. Barrura. Dasuk, zigor kirolari, goi mailako kirolaria zare honetan. Oia. Bueno, baina, esperientzia da, aukedosuna da. Pasta integrala gomendatzen da gehiago kirolari xentzako, txurixa... Niri dietistak ez zidan, azkenean nik egiten dituen... Ez da desberdintasunek. Ez gehien mazan, lasterketa luzeak egiten genituen ez, ordu pila bat mendian, ez dana interesatzen da komunera, jutakak aiten. Eta, karo, ni gaina ez galdetu inion, eta txagatik ez, nik integrala jaten dut etxean. Ez, hobeto, zen egizu, lasterketa irazi, ero geratzea estualdi bategatik 5 minutu hor. Eta orduan, arroza zuria jartzen zean, beti normalen gaina lasterketa baino lehenago eta lasterketan zehar, arroz zuria jateko, eta gehien bat, lehortu inbar dugu. Integrala jartzen modu, zuntzak sartzen ditu. Zuntzak, bakuz egiten duen. Orduan, lasterketan ez egun ez interesatzen. Eta ni, esan nuen, azalpenak konbentzitu nahi. Hori da, egisa da kirolari danek, ez dauela olako luze korrika itxen da kirolari batzuen dako bada interesgarria, ze azkenean da iturri osona karbohidrato komplexuak lortzeko, proteina aldetik bebai, proteina gisa hau daukanez, bebai hori ez, muskulak da, hobeto deskantsatzeko da garatzeko onaua, berez, bada, kirolari xentako esaten dabe, baina, karo, kirolan arabera. Baina, txirrindulari bat entzako, ez da, maratoia korrika imar duen persona bat entzako, ez da interesgarria. Hori da. Eta mendian, ez da izan matordu bilibar bazara, segun zen nahi duzu nahi, baina horren arabera, ona da, konbeni seguna da, zuntza eta nik egia da, nik oitxura neukan lehen fruta eta gozaltzeko eta fruta eta kenduin zidan, eta esan zidan, ez, horrek zuntzoiek eta kanpora. Eta, hori, lasterketa garaian, Bada. Hemengoaz barazkia pixkanaka salteatzen, gure pasta horre gozten, eta oin, ikusten duzu, golpe txiki bat ematen diegu, hauek gero, hauan sartzen ditugunean, nik nahi dut pixkat koska egitean nabaritzea zerri koska egiten nahi garen. Ez du nahi, eta hemen nahi baduzu ondo erregozita, horako pisto antzeko bat eintzazue, eta pistoa nik etxean pastarekin ere jarri izan dut behin baino horietan, da oso goxoa eratzen da. Ni sobratzen jatenean. Pistua nik normalen itxen dute kantitatean da undixa, eta sobratzen jatenean pastakin, eta batzutan be, nire etxean pistua ez da itxen, Bilboko pistoa, hau da gero, arrautzakin naskixa, itxen da mantxego erara, ez? Hau da, pistua alde batetik, eta gero arrautza frikitsua da arroza edo jartzotzasuna bestaldetik. Orduan batzutan egotena da, saltzia birrindu, eta hori, pisto birrindua itxen bozu, egosketan ura purtxo batekin, eta jartzo lako saltza bat, azkenean piperrena, tomatiana, da oso goxua, da hori pastakin bebai. Pisto bat ino eze, ideia hona da, eta sekula ez zaitotu lan pisto bat birrintzea. Pistoa birrindu, gazta purtxo batekin, eta joda, gotzu kristoneko saltza ona pasta diatitxeko. Horre, niri gustatzen gaten lehen, azkenean, etxetik kanpo itxen hauen ez lan denbora asko, errezeta batzuk, itxen hauela hastian behin, da irauten jatela danetarako pistua itxen hauen arrozakin, da hori, gero, saltzian, gero arraina purtxo batekin bebai afaltzeko, da pistuak, nire etxien izen dira oso malguak. Oso ondo. Teknika betikoa pasta nola dagoen jakitekoa, hartzen duzu holan, lehenko ikusten dago gorra dagoela, teiatura botatzen duzue, itxatzita geratzen bada, egin da dagoela. Espada itxatzita geratzen, ez?
beste laguan sartu. Eta kruntxiten badu, Hor, justo, hori da puntua. hori ez da puntua oraindik, ez gaude Italia. Bueno, hemen, bakarri falta zait, berakatza bertara botatzea. Berakatza botako diot, utziko du beste 3-4 minutu, eta denbora joaten nahi zaigu, Patri. Bai? Eta esan dakoa, barazkia listo euskagunean, pasta bertara, ez dakit nola sartuko dudan, Oskondo. sartuko dugu baina, eta gero etorriko gara dastatzen. Berakatza, albaka, eta piper beltza bota ondoren, gure pasta. 3-4 vuelta, eta listo, botako dit agian, hemen gugur pixkat, ikusiko dut. Behar duen, ero ez? Bai, ez, apurtxo bat lusatzeko saltza eta baina eskenean tomatiak be bai, ezetasuna ematen dotzan ez. Bai. Bueno, a ver, Pam, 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 pam. Bueno, holan, kontuz eta gutxinaka ina. Bado, eta Kontuz. kabitu, nik uste nuen, baina egia da, eta izan ditut hemen, zer, 3 minutu gehiago, azkenean pastak behar zuena, eta barazkiak, azkar, hau bada, azkenean, ez da, 12 minutu ero da mazkiu, 10 minutuko errezeta dau, Bai. eta zita hau, Bueno, platertxo bat, Patri, atatzen badiazu. Baina gero 2 minututan garbitxu, ze 2 ontzi bakarri zikendu ditugu. Metxo honetan, pasta Hementxe, hortu. pasta plateretan niretako honek. Bai. Bueno, beira, Zelako itxura. Eta hau, ez da barazki jale izan behar hau jateko, Beti esaten duguna. Olako errezetak, denentzako dira, eta, bueno, egunero aragia jaten da, ez da, ezin dela ibili, ez dela zentzuduna, eta, bueno, noizean behin, olako errezetak sartzia, gure dietan, bueno, kalterik ez dira egiten Gorputza bai inori. eskertzen dau. Bai, eta gure poltsikuak, eta danak. Eta hau, bueno, hemen Euskal Herrian horren beste baratze eta hortu dauzkegula danok. Bueno, Dandanok. Bueno, askok bai, baina Bai, erotan, oso Patri, gehienok, askok ez. Baina asko Aitzak. dauzkagu, ero osabaen bat, ero lehengusuen bat, ero norbait, badaukala olako... Beti, familixako netxia mintza, familixako gizona jubilatzen danean, Ai, hortua. Hor juten da, beti, batera. Eta hemen dauzkazue gure makarroi integralak mediterranear saltza azkarrarekin. Baselako 2 plater gaur pastakin, Bai. Eta bihar gau beltza, Patricia. Egia, mosorro ekarri dut. Zuk? Ez. Alaba. Bak izan naizela ni oso mozorra. Ikusiko bisa. Bai, kontu da, bihar ez eta ekarriko ditula gozoak, eta hemen izango dela zuekin. Ondo izan, gero arte. Agur?